Bueno, ez dakit oso ondo nola erantzun horri, Bai, emakumen etxean bai uste apostu importante badala eta horri heldu behar diogula eta horrekin segi behar deula. Pertsona guztiak ongietorriak dira, beti bilatzen duzu zure lekua batekin besteakin edo arlo baten edo besten, eta gaur egun, geru eta gehiago ustet behar deula olako gune bat, nun elkartu eta pausuak elkarrekin emateko gai izango geanak. Bueno, emakumeen etxera iritsi nintzen, niaz, urtebete eskas, kirol munduan eta kirolean eta bakorrik aritzen naizenez, bueno, planteatu gendun, igual kirola edo korrika taldia dinamizatzea aukera bat izango litzakela, hortan hasteko eta nire aldetik ere pixka sartzeko, eta hola, azkenengo urtean, talde hori dinamizatzen da, bueno. Bai, azken finean kirolak aportatzen duna oro harrez, bada norberai alduntze bat ematian, emakumeak elkartu askotan gehiago kostatzen zaigu, holako pausuak ematia, gaina zaintza ardurak edo bestelako ardurak diala ere, askotan tarte hori topatzea ere kostaite zaigu. Eta bata bestean apoio edo babes horrekin, ohitura horiek hartu, taldetxoa sortu, eta hor bai da erdigunera ekartzeko alor potolo bat, ezta zaintzak dakarren motxila eta implikazio guztia, ezta. Hor momentu honetan bai dago gehien bat feminizatua, badago emakumeengan, naiz eta batzutan desitxuratua gelditzen den, baina importantea da hori erdigunean jartzea, ikustea pertsonari nola eragiten dion, zaintzak eta zaintzak bestelako ardurek, eta horri nola aurre egin eta horren aurrean ze politika egin daiteken ere aztertzea eta horri ekitea garrantzitsua da.